Bueno, ni banoa, Da zu zer, esaz urtetan gaur ala? Ke ba. Zera nahiz ez? Ez. Zeba? Ez dut gure. Bueno, sin más. Ez basaz urtetan zikeran batu goiko kajak eta hori, amak zen nola batzeak. Bai. Eta hori, sin más, ez basaz urtetan, segidu, bai. eta ikusko zuzelan handiten konturatuko zaren. Bai. Venga, bai, agur.